Euskal Herria leku berezia da, ez bakarrik bere historiagatik eta hizkuntzagatik, baita hemen gertatzen diren gauza harrigarriengatik ere. Gaur, 5 gauza ikusiko ditugu, euskaldunontzat arruntak direna, baina munduko beste leku batzuetan ez horrenbeste. No tengo ni idea de qué significa esto. ¿Udalezia? ¿Qué es esto? Bilingueiren eremu gehienetan seinaleak bi hizkuntzatan egoten dira, baina hemen ez, turismo esperientzia bat gehiago da. Lasai, 6 hilabetez filologia ikasiz gero ulertuko duzu. Sinbolo hau Euskal Herriko bazter guztietan ageri da, baina zein da bere esanahia benetan? Orain kaleko jendeari galdetuko diegu, ea zer pentsatzen duten hau dela. Euskal sinboloa dela uste dut. Zentzua dauka esaten duzuna, baina orain esango dituz zehazki zer esan nahi duen. Lauburua antzinako euskal kulturako itzur esanguratsuena da. Gurutze itzurakoa da, eta izenak berak adierazten duenez, 4 buru biribil ditu. Euskal Herrian agerpen handia du, eta askotan euskal tradizioarekin edo nortasunarekin lotzen da. Zentzua du esanakoa eta ondo dago politia. Eskerrik asko! Bere esanahia misterio bat da, pil-pil saltzearen sekretua bezala. Pertsolaria euskal rapero vintage da, oinarri barik, autotune barik, baina buru argi eta txakolinarekin. Bapatean errimatzen dute eta zu barregarri utzita. Txaloak jatsotzen dituzte. Duak hartu duen itzura lantzari, aurre egiteko beraz lagun altzari. Bultzain bat borrokan ederren martzari, kontrapizu eginez, txapela beti. Euskal Herritik kanpo lagunak kalean geratzen dira, baina Euskal Herrian berriz lokal bat dago. Leku hauetan kuadriako gauzarik garrantzitsuenak erabakitzen dira. Jakingo al zenuke zein diren? Nori mundu honetan ez zai gustatzen dantzatzea? Hemen ez dakigu zer diren sevillanak, ez da reggaetona. Hemen dantzatzen dira euskal dantza. Gauza guzti hauek eta gehiago egiten gaituzte bakarrak mundu osoan.